Sabia. Qué buen día. Guacha. Gabriel. Txikita tira, okaz buru gainea, beti da behin niri segika. Egia da, begira, ezkerretara mugitzen banaiz, bera jarraitzen dut. Eta eskubitara mugitzen badan burua, bera ere direkin dator. Bombile gure itzala dirudit, eh? Inoiz izari hartzezu, parentesi airekin. Arridura, parentesi airekin. Ez, ez nila gira barentzak, parentesi airekin, dudaz. Eta egune guzkitzuetan ere zergatik jarraitzen du argia egiten galdera ikurra. Ha, ez kirakurri dut. Eta egune guzkitzuetan ere zergatik jarraitzen du argia egiten. Ez dela, bidean galduko ginak egitelako. Bai, baliteke, horrela asko ziurrago ematen ditut pausuak. Niri ideiak ematen dizkian zigor bestea da. Egiaren misteriotik zuzena hona duzkit ideiak, argiaren akiatura. Jainkoaren argia da! Hala dio, apaitza! Eta nahi handia ere, bai! Gora nahi handia! Gora! Zergatik esan duzu hori? Ez nahiz dintzen, bombila izan da! Osada zale dintzua, Fukushimako distrikoa bertatu zenetik, bombila ez da bintza hori. Ni? Zer da hori? Gidoia jartzen du! Gidoia? Parekidetasunean oinarritutako harreman eredu askearen alde gozatu eta sentitu kolore arroxaz. Eta tori itxaropenaren berdea.
ezina. Laranjaren dinamikotasuna eta berdearen transmisioa zuentzat eskurik esku aizialiare nirek aizke. Komunikazioa informazioaren urdina eta harremanen arroxa delako guzti zaite kolore morez. Bizitza aske eta duin baten alde, kolore gorria, energia denez eta horia zoriontasuna, zipristin duko zaituzte. Tori ama lurraren eta bizitzaren kolore berdea. Lurra iraintzen duenak, bere burua iraintzen du. Kultura sentimendua delako, dinamikoa delako, aniztasuna da erabertzarrea delako, tori da gainera.